gaiari, goren ingure izara, xuri gori argizale. Inguru urtarukak egunak zordu gaiari, eskernegia eskuiarkia jauziak dimadantzari, dobre zuntzuli eskiak intziplikazin dura suiari. Nuntik hasten den musika, zerk egiten du hots bat musika, hori dut kezka. Hasi nintzen, sortu nintzen ez nigarrez, dut uste, omen, egan ditate, sortu nintzela xistu egiten. Eta geroztik hala nabil, txoriekin, txorien atzetik, txorien aurretik, txorien azpitik. Eta hori eskatzen daiten denean, zer egiten du, Michel, hori da tradizioa, benetako tradizioa edo. Eta lehen kexatzen nintzen, zeren beti hola bizi izan dut, nik poesia, musika, bertsioetan eta hartzainekin eta zintzarietin. Eta orain niz gehiago kexatzen, zeren erantzuna badut. Hori zer da? Tradizioa, garaikidea edo zer da? Ez dakit. Beraz, uste dut jotzen dugunean eta ez dakiguna, bena bai, giena, orduan zerbait tradizioa sortzen dugu, zeren tradizioa ez da daukaguna, bena bai garena, gure baitan dagoena. Gugila tradizioa fiela bait. Eta hori lortzen bada, ukatu gabe arbasuek utzi daukutena, bizten da. Gaur Elgoibarrera ginaiz, pixkat iparraldearen egoerari buruz, edo iparraldean euskararen egoerari buruz mintzatzera, egiak eta susmoak izendatu dut gaurko hitzalditxoa, batez ere badirelako datuak baikor ez direnak, eta horiek egiak lirateke, eta susmoak dira nik ene inguruan perzebitzen ditutan errealitate eta dinamikak. Perzebitzen dut Frantziak duen eragina, erreberentzia hori egin izan diogula, frantsesari, frantses kulturari, eta nahi dut sinetsi etorkizuna ez dugula Frantziaren kontra eraikiko, baizik eta gu gure tresnak eraikiz, eta behar bada ez zitugula gure tresnak erreski ikusten, behar bada tradizioak ere gordetzen dituela tresna interesgarriak euskaraz bizitzeko gaur eta bihar. Eta noski, aipatu ere Elgoibarrera etorriz geroz, egoalde, iparalde arteko harremanak, egoaldekoek laguntza espiritu batean hurbiltzeko ordez beti iparaldera, behar bada pentsatu iparaldetik ere baituztela gauza batzuk ikasteko, eta noski, elgarren gandik baitugula gauzak ikasteko, eta behar bada etorkizun interesgarriago bat dugula hor diseinatuko gure artean. Ia izerreka zikinen iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Ia izkaleetan zehar negu. Berez egineko inukena da hitzaldi edo elkarrizketa untan, pixka bat, Antxonen pentsamendua eta bere ideiak pixka bat azaldu, orokorrean
iparraldeko kultura edo iparraldeko euskal giroaren egoera zein den pixka bat, hurbiltzea hango errealitatea hemengo jendeari, eta batez ere nahiko ginukena da, ez begiratzea iparraldeari gauza indigena, historio txiki bati bezala, baizik eta begiratzea beste errealitate bati, hemengo errealitateari ispilu egiteko, edo bintzat norberak bere egoerari beste modu batean begiratzeko ere. Ni uste dut muga badela, Frantzia eta Espainiaen artean den hori, eta pasatzen da Euskal Herriaren erditik, eta badituela ondorio importantak mentalitateetan eta horako gauzetan. Baina lotzen girelarik euskal kulturari, ene ustez desberdintasunak ez dira inaundiak. Pentsatzen dugu adibidez folkloreak gehiago joiten duela han hemen bano eta olako gauzak, ni uste dut fenomeno berberak badirela denetan. Euskara hizkuntza gutitua da bere eremu guzian, ez zain gutitua ofizialtasun eta gauza horiengatik, baina untsa analizatzen balimada dugu euskal kulturari daukionez gertatzen denari, izan antzerkia edo literatura edo zoin gauzei, fenomeno berberak ikusten ditugu, eta uste dut ikasten balimadugu olako laborategi tipi batean, har dezakegu libertimendua edo pastoala edo Gipuzkoako dantza edo haur literatura edo ene ustez fenomeno berak ikusiko ditugu eta ikasten balimadugu konpontzen alde batean, konponduko dugula beste nunbait ere bai. Maitasun honek zugan dirudi, egun senti bat ilunean, zelaiak legor txoririk ez argirik gabe, gau isile eta egun senti tristean. Maite dut zure izena, isilik beti erraitea. Maite dut gauean zure izena erabiltzea. Larararai, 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 larararai. Lehen zulo handi batzen tokian, uste berri bat sortu da, nere anima zailarrik beti daukazu, maitasunezko zure oi hortara. Maite dut zure izena, isilik beti erraitea. Maite dut gauean zure izena erabiltzea. Larararai, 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 larararai. Lurralde hotza gure ganatu zien, eta batzari egin geneien, geroztik horbia ezin berotuz, besarkada zalgarina hilotuz. Ederrezi pastoala egindik dizugu dila 2 urte uste dit, eta gazte talde batekin, nahi behikunin kontatu Euskal Herrin nula zen ziganoen historia.
Eta historia hoi nik ikerketak egintit hortaz, eta behitzen buhamiak iparaldin, eta bai egoaldin, gitano basko edo egitoak. Eta ordin Michelek hartu dizu gaizazumait ene librian, eta eskribatu dizu pastoral bat, eta muntatu dizugu geho goen artin, talde tipi batekin, zenta pastoral hasi behu normalki duzu. Gaiza izigarri handi, eta gu tipi bat egin dizugu, bena pastoral bat duzu bai. Ordin Siberuz taldea da lehenik eta musika talde bat, ordin Siberotik elkitzen eta roots reggae musika egiten. Eta ordin Siberuz zer den lehen gaisa duzu lagunen arteko gaisa bat, ordin goen artin begia musikalai, musikalai zumbat, eta ordin hasi guntian behar ginean musikal talde bat muntatu. Ordin zer egin, reggaea, maite dizugu reggaea untsa egaiten duzu, ordin reggaea. Eta ordin hola hasi guntutzen, errepika egitez, juntatzen gaiaz eta hola errepika egitez. Eta ordin zer den uste jat, da lagunen artin zerbaiten egitea, plazer hartzia musikan haitzia. Behar ginean zerbait egin eta egiazko musika bat egin, zerbaiten erraiteko eta holako behizak. Eta justut plazer hartu musikan haitzia. Bai, beraz gu Lumi taldea gira, etorri gira biak ona jotzera. Imanolek proposatu zigun hemen jotzea, eta beraz guk egiten dugu musika da elektropop edo elektrofolk edo zaila da pixka definitzea, baina nik behintzat badut gitarra elektrikoa eta ahotsa, biak efetuekin, eta Manuk nerekin jotzen du, eta berak makinak eta erabiltzen ditu efektuak, sintetizagailuak eta hola. Eta gure kantuak dira, sorkuntzak euskaraz idatziak, eta badu urte terdi elgarrekin jotzen dugula, eta hegoaldean jotzeko aukera gutxi, eta pozten gira behintzat gaur hemen jo izanagatik.